neskatik, borrokarako deieginaz, irrintzi badabil. Abertzale ez den asko eta asko, abertzale ez den demokrata asko, abertzale ez dena, baina benetako Euskal Herri hobeago bat eraiki nahi dauen asko ere gure ganatu egin beharko duguz. Da abertzale izan ezarren, klabe politikoagatik, klabe ekonomikoagatik, klabe sozialagatik, benetan Euskal Herri independente baten alde jarri beharko ditugu. Hemen sortzen dan ondasuna, hemen sortzen dan aberastasuna ondo errepartidu ezkero badago aukerarik pobre gabaiko Euskal Herri bat eraikitzeko.